nahi duzuen ordenean kantatu dezakezu. Gaurkoa prestatzen bai, nik urte bat pasa. Gorkak esan zidanei, hau zala erraza. Alaretzaitu iruitzen, hau dani jolaza. Mikrofono aurrean, ne... Orain txeko tauko dut, banire kasua. Itxaso ikusi dut, tapiztu zaitzua. Gustora eman gonioke, berari musua, baina gerorako utzi. Ez dakit nungoa genuen bera, kanpo edo bertakoa, baina txinparta sortu zitzaigun, eta hori zen gakoa. Oraindik ere ezin dut aztu, gau hartan pasatakoa. Lan eder bat egina daukatela gero, eta faiatzerikan ez dut nik espero, neskatxa batek na... Krisia dago baina lana detora indik, enitzan gustoa egongo lana ez izanik. Gustora egiten dut lana. Begira da oso lizuna eta haudegu auzora mena. Begira da horrek jarri dit neri hitz egiteko kemena. Eraso on bat delako sarri defentsarik albonena. Oiu egin dio. Gaur gaueko marroia, hau dau marroi latza. Galduta dut jadanik, zeharo ardatza. Urtero errepikatzea, ote da akatsa. Zer egingo diogu ba, gustatzen zait zait. Hauteskunde ostean borroka ugari,
boterea lortzea, guztientzat xari. Norbaitek izan behar du guztion gidari. Nik nahiko argi daukat pat. Azken aldian deskonektauta, ibili naiz nahiko erreta, ta ez dut eduki pentsatzeko nik behar nuena nik beta. Hori delako herriarentzat behar.